erraldoiak agurtzeko ordua iritsi da. Une batetik bestera, erraldoiak hementxe izango ditugu prestan zaudete. Euskal Herriko hainbat eskualde ordezkatzen dituzten erraldoiak dantzan arituko zaizkigu. Hementxe ditugu, ekitaldiari hasiera ematen, Biazteriko katximorro eta dantzari arabatarrak. Seguru badakizuela nor diren. Gurekin Erramu Bando eta Estitxu! Nafarroako erronkariko herritarrak, nola deitzen dira hauek, Eneko eta Blanca! Hemen urrengo bikoteak Gipuzkoako Arrantzalea eta Bazenera, Manrike eta Carmeli! Txaloen artean ardezagun azkeneko bikotea. Bizkaiko nekazariak dira hauek, Makin eta Maritxu. Aurrera! Txalo handi bat erraldoi guztientzat. Eta azadila dantza ekitaldia. Erraldoiak dantzatzeko prest ditugu.
garrantzitsu honen ordezkari diren buru handia, danborraria eta kantinera, sukaldaria eta urketaria, kalderero zingara